Garai txarrak dira, bai. Baina gure etorkizuna geuk eraikitzen dugu. Zintzo eta gogor lan egiten duena aurrera doa. Pelio Larrea Marcos atxilotuta zaude. Patrimoniaren ezkutaketa, diru zuriketa eta narkotrafikoarekin loturiko elkarte batekin kolaboratzeko karguekin. Lapurrak! Marroi galanta daukazu. Ez dut ezer asumitu nahi. Esango dira zu ba? Zune zure asmoa? Pelio, horrela zoa zindela. Eman amore, benetan. Lehenago edo geroago rapatuko zaituzte eta okerrako izango da. Ez! Hostia! Hostia! Etxi hortik segituan! Botako laiz benetan! Zona, Robinson! Nahi ez zunekin etorri? Zuek nortzu zarete? Igelak. Igelak. Kaleratuen izanean demanda bajarriko dugu matxan. Sente banken kontekin. Kabroienak dira. Dirua, ez dela gure etxan. Laguntzen ari nintzen, tontori! Tontori! Kontuz! Onda ez zabalutzea? Goi maileko ejecutiboa! Zure familiaren berri izan dut. Ze? Familia dakazu? Apa! Emazte hoia eta seme bat. Aspaldi, separatu ziren. Joder! Zure semea jakin berko luke, zure berri. Buelta eman dilezula jakin berko luke? Ez tezu diru bat aurreztuta izango. Aitak urgentzi txiki da, daka eta... Carmen etorri da. Carmen. Zure emaztea, zure semearen ama. Hostia. Nozara zu. Zure senarraren lagun bat. Ez dauka eskubiderik hau egiteko, amala urtez ezagertuta egon, ostean. Hau, Carmen da. Hau, Carmen. Te antzera esortu da. Robinson. Utsetik hasi daiteke.